Kamiseta zaharra dago, ez du gehiago behar. Bai, zakarrontzira botako dugu. Ai, ama, gero eta zabor gehiago du. Beteta nago, ezin dut gehiago jasan. Triste nago, hondaki gehiagik sortzen ari gara. Itxaron, beretan bota behar dugu. Nik uste dut oraindik erabili daiteke. Kamiseta zaharra da, baina ez dago apurtuta. Berrerabilpena ona da ingurunearentzat. Bigarren bizitza eman dezagun! Badakizue jantzi bati bigarren bizialdia ematen diogun bakoitzan 5.000 litro ur aurrezten ditugula bataz beste? Moda munduko bigarren industria kutatzailena da, eta arazoa gero eta larriagoa da. Gailentzen ari den moda kontsumitzeko modua azkar eta arduragabea delako. Kamiseta honekin zorro bat egingo dugu. Ez dugu ezer erosi behar. Etxean duguna erabiliko dugu. Horrela hondaki gutxago sortzen dugu. Eta gainera ingurumena zaintzen dugu. Berrerabili kamiseta zaharra poltsa bihurtzeko. Materiala, kamiseta, guraizak eta maigaina. Kamiseta mai gainean zabaldu. Bi maukak moztu sorbalde ingurutik eta ondoren lepoa moztu. Poltsaren heldulekoa izango da. Kamisetaren barrena moztu. 8-10 zentimetro inguru gorantz moztu fleko modukoak egiteko. Parean dauden bi fleko hartu eta korapiloak egin fleko guztiekin. Poltsaren azpiko aldea izango da. Poltsa eginda dago. Orain disfrutatu eta egunero erabil. Begira eroskitak egiteko poltsa eta merienda eramateko poltsa. Nik egunero erabil dezake. Eta horrela ez dugu plastikorik behar. Berrerabili murrizketa!